Maite Berriozabal, zein da gaur egungo bertsolaritzaren bereizgarririk azpimarragarriena, zure ustez? Gaur egun iritsa zait bertsolaritza anitza dela, publiko anitzetara iristen dena, eta oso modu anitzetan uler daitekena, eta jende desberdin asko kontsumitu edo ez dakitez goza dezakena leku desberdin askotan. Oholtzaren gainean ordea oraindik ere badago ematen du muga bat, ez? Txapelketa nagusian emakumezko bakarra. Horrela da, bai, txapelketa nagusia ez da oasi bat. Bai, iruditzen zait azkenean jendarte matxista batean, bertsolaritza matxista batean edo bertsolaritzaren egitura matxista batean ere bagaudela. Txapelketak badu egitura zurrun bat, arau batzuk, funtzionatzeko modu jakin bat. Iruditzen zait erandik ere, gizon, ez dakit, zuri, cis, heteroei, ez, begira egindako forma bat dela, ez. Emakume asko gor nerabezaroan, endaurrekotasun horretan, gorputza holtzara igo behar horretan, edo norbere burua, erakutsi behar horretan, beritzen zait askotan atzerapauso bat ematen dutela. Eta horrek ekartzen du zailtasun handiagoa beste gizon batzuk, beste modu igual inkontzienteago batean lortzen dituzten espazioak geure ganatzeko edo, ez? Zurruntasun hitza aipatu duzu, oraintxe, hala ere, formatuetan errate baterako, kontxo, badaude bertzildo batzuk, ez? Txapelketa bada behar bada, estandarra edo jende askok ezagutzen duen holtza bat, oihartzun handia daukana, baina bertsolaritzak forma pila bat ditu. Iruditzen zait oso interesgarria ulertzea bertsolaritzak mota geun daitezkela, eta igual pertsona bati bertsolaritzako jardun mota gehiago gustatu altzaiola eta beste bat gutxiago. Eta gaitegixe dagokizunean gaitegixiak esan lehike zabaldu edo handitu ingiela. Iruditzen zait, gaietan ere badagoela transmititzeko gogo bat, badagoela aldatzeko gogo bat, eta azkenean ideologikoa da. Osea, gaia jartzea ekintza ideologiko bat da. Zer jarri, zer ez jarri, jartzen duzun hori nola jarri, zer nabarmentasun emon non jarri, zergatik jartzen duzun, zergatik jartzen duzun horrela, eta ez beste modu baten, mundu bada, Eta etorkizunai begira, ezaleike bertsolaritzaren etorkizun akaso honetan bermatu dagoela. Iruditzen zait bermatuta ez dagoela ezer, bertsolaritzak berak ere orain arteko bidea egin badu lan asko egin delako da, eta jende asko, apustu asko, ordu pertsonal asko eman dituelako, eta benetan sinistu duelako horretan. Hemendik aurrera ere horrela jarraituko badugu edo hobetzen edo ez, ojala, iruditzen zait lan asko egiten jarraitu behar dugula. Benetan bertsolaritza sostengatzen duena egunero dala, ez, herriko plazetan, edo auzoetako jaietan, edo bertsoafaritan, otorduetan, ez, dagoen bizitza hori eta hor inguruan sortzen den komunitatea, eta hor sortzen den, ez dakit, ez, batasun hori, 2005 urtea Euskal Herriko bertsolari txapelketaren historian urte seinalatua izan zen. Donostiako belodromoa utzi eta lehendabiziko aldiz finala Bilbao Exhibition Centerren jokatu zen. Zaleek ez zuten hutsik egin. 13.000 bertsozaleren beroa eta gertutasuna sentitu zuten finalera iritsitako 8 bertsolariek. Eta entzuleek berriz, bertsolari batek laugarrenez jarraian txapela nola janzten zuen ikusi zuten. Andoni Egaña izan zen txapela horren jabea. Bertsolaritzak argita garbi euskaldun naunitzen kohesio lana egiten du, ez? Ez dut erranen denena, baina bai haunitzen abeintzat. Eta horren adierazgarria hain zuzen ere, gai izatea, bek bezalako areto batean, horren bertze milaka lagun biltzea txapelketa batean, edo datorren urtean, ez? 2022an, abenduaren 18an, Navarra arena betetzeko saiakera hori. Mundu euskaratik bizi dugunok badaukago bibra bat horrekin, ez? Euskara hutsesko ikuskizun batean, hainbeste jende, horrelako isiltasun batekin, horrelako jarrera batekin, horrelako gozamen batekin ikustea, itzela da, ez? Ahaztu gabe, txapelketako finala egun batela, eta munduak horren beste egunez jarraitu behar duela bueltaka, eta bertsolaritzak ere bai, ez? Orduan, denak du garrantzia, eta noski zoragarria dela, bek eta izango da Navarrarena.